Kaso, lau aldekoen sailkapenarako lehenengo irizpidea paralelo kopurua da. Izan daiteke, hemen azaltzen den bezala, aurrez aurrekoak paraleloak direla, bi paralelo daudela bakarrik edo paralelorik ez dagoela. Orduan, honela sailkatzen da lau aldeko bat. Goazen pentsatzea, honen izena jakin nahi dugula. Orduan, ikusi behar duguna da, lehenengo, aurrez aurrekoak paraleloak aldira, hau da, lauak paralelo dira, hauenekin paralelo da, eta hauenekin ere bai. Horregatik, esan dezakegu, paralelogramo bat dela, denak paraleloak direlako, hauenekin eta hauenekin, ikusten dezuen bezala. Horren, hemen barruan, izan daiteke laukizuzena, erronboa edo erronboidea. Laukizuzena izateko lau angeluak zuzenak izan barrute, ikusten dezute hauek ez direla angelu zuzenak. Erronboa izateko lau aldea berdinak. Hola jartzen badugu, azaltzen da. Neurtu egin beharko genituzke, eta aldeak berdina badien badia, erronboa izango litzake. Paralelogramo bat, eta konkretuki erronboa. Beste batekin hasiko gera. Adibidez, honekin. Begiratu behar dugu, ea zenbat paralelo dituen. Bi bider bi dituen, ala bi bakarrik. Hau honekin paraleloa dela ikusten da, hau honekin ere bai. Honek esan nahi du, paralelogramo bat badela. Orain, goazen ikustea, zen motatakoa. Laukiz zuzena izateko, lau angeluak izan badute zuzenak, ez da zuzena. Bigarrena, erronboa izateko, lau aldeak berdinak izan badute. Ikusten da, alde hau adibidez, txikiagoa dela, beste hau baino. Orduan, erronboa ere ez da, eta erronboidea aurrez aurreko aldeak berdinak, ikusten da, berdinak dira, berdinak, eta aurrez aurreko angeluak ere berdinak. Orduan hemen ikusten da, hau honekin berdina da, eta hau honekin berdina da. Orduan, honei deituko gineoke erronboidea. Jarri dezagun. Kasu hau. Hau paralelogramo bat alda, bi bider bi paraleloak eta paraleloak. Beraz, paralelogramo bat bada. Bigarrena, laukizuzen bat, erronboa edo erronboidea. Laukizuzena izateko, lauak izan behar dute 90 gradukoak. Hala da. Horan, laukizuzena bada. Erronbo bat da? Ez, erronbo bat ez da. Ze hau, motzagoa da, hau baino. Lau aldeak berdinak izan behar dutelako. Orduan, hau, laukizuzena izango litzake. Goazen ikustea beste hau. Hau ze izango litzake? Paralelogramo bat. Aurkako aldeak paraleloak dira, binaka, eta barruan, goazen ikustea, laukizuzena den, erronboa den, erronboidea. Laukizuzen bat alda, esan edu, lau angeluak 90 gradukoak aldira, bai. Horan hau, laukizuzena bada. Erronbo bat alda, lau aldea berdinak alditu, bai. Ikusten dezuen bezala, erronbo bat ere bada. Orduan, laukizuzena eta erronboa baldin badira biak batera, karratua da. Karratuak betetzen ditu bi irizpideak. Alde berdinak eta angelu berdinak. Buelta ematen badiogu, hemen ikusten dezue diagonalak biak berdinak direla, eta hemen bitartean diagonal bat bestea baina luzeagoa dela. Horregatik esaten dugu erronboak duela diagonal handia eta diagonal txikia, eta bitartean karratuak bi diagonalak berdinak dituela. Eta irudi hau, ze izango litzake? Goazen ikustea. Paralelogramo bat alda, aurrez aurrekoak denak paraleloak dira, hauenekin bai, hauenekin ez. Beraz, bi bakarrik ditu paraleloak. Horrek esan nahi du, trapezio bat dela. Orduan, trapezio hau, izan daitekela erauntara, edo bestaldera, berdin du. Hiru motatakoa daude, trapezio angelu zuzena, baldin baditu, bi 90 gradukoak, bai bi hauek. Orduan, honi deituko genioke trapezio angelu zuzena, ikusten dezuen bezala. Hau paralelogramo bat da? Ez. Alde hau eta alde hau ez direlako paraleloak. Bi hauek bitartean, bai. Orduan, bi paralelo dituelako, izango da trapezio bat. Oan ikusi behar dugu, ze trapezio mota.
Angelu zuzenak baditu? Ez. Hau da, handiagoa, hau da txikiagoa, 80 gradu baino. Trapezio isostelea da, ditu bi alde berdin, bai, bi alde berdina ditu, eta angeluak binaka berdinak, hau honekin, angeluak berdina dira. Hau, honekin, angeluak berdina dira. Orduan, trapezio isostelea. Izan daiteke horrela, eta beste batzutan ikusten da beste erauntara. Horrela azaltzen denean, erne egon behar da, ikusteko trapezio isostelea dela. Hauetan, gutxiago ikusten da. Gehiago ikusten da erauntara. Hau ze izango litzake. Baditut paraleloak beti bezala galdetzen duguna? Ez, haunekin ez da, haunekin ez da, beraz, ezin da izan ez paralelogramo bat eta ez trapezio bat. Beraz, trapezoide bat da. Trapezoideek ez dutelako paralelorik. Bi motatakoak daude, izan daiteke ganbila edo aurra. Hau zer da? Ganbila. Hemen ez dago 180 gradu baino handiagoko barne angelu bat. Orduan, hau ganbila da. Hau zer da? Paraleloak baditu? Bai, bi, hau honekin. Beraz, trapezio bat da, ze bi hauek ez dira paraleloak. Orain, 3 motatakoak daude, ze izan daiteke. Angelu zuzena baditu? Ez. Trapezio isostele izateko bi alde berdinak ditu? Ez. Orduan, zer gelditzen zaigu? Trapezio eskalenoa. Hemen azaltzen den bezala. Izan daiteke horrela, horrela, edo beste erauntara ikusi daiteke. Eta honekin bukatzen dugu sailkapena. Oso importantea da jakitea lau aldeko bakoitzaren ezaugarria eta izena.